Musika, zinea, gazteak eta Charles Chaplin, hauek dira Euskal Herriko Gazte Orkestrak batu dituen osagaiak denboraldi berrirako. Urtarrilan ikus eta entzun ahal izango dugu City Lights pelikula Egoren artistekin batera. Aurtengo programa uste dut oso erakargarria dela, izan ere entzumena ez ezik ikusmena ere landuko dute Egoko instrumentistek, Egoko orkestrak, egingo baitute sinema ikusten dugun bitartean musika entzuteko modua emango digute. Aurten 80 urte betetzen dira Charles Chaplinek bere City Lights hiriko argiak pelikula ospetsua egin zuenetik, eta hori aprobetxatuz ba pelikula hori izango dugu ikusgai orkestraren Ego orkestraren musikarekin batera. Oraingoan gure erkidegoko biztanleen artean musika sinfonikoa modu erakargarrian zabaltzea du helburu Egok. Horrela publiko berria sortu nahi du. Hori funtsezkoa baita gure musikari gazten etorkizuneko ibilbide profesionalari begira.